Bilabonan, bigarren eskuko jostaioen azoka antolatu duzue, jende asko animatu da gauzak ekartzera. Aurten pixka bat beranduxu irekiko dugu, baina oso jende asko etorri da. Osea, lehen urten hasi ginean, Bilabonan nola goazen, zero zaborre bidean, orduan jendea bai eskartzen dula bigarren eskuko azoka jostailuan eta abenduan egitea, olentzero begira eta orduan ikusita oso balorea oso positiboa ematen momentun hasi da jendea eta jostailuak ikusi dituzu asko eta hamarrak jo du eta ja ez digu denborik eman oraindik gauzak kolokatzeko eta jendea hasi da ja erosten. Izan ere, fetxa hauek nahiko seinalatua dira eta horretaz gain etxean erabiltzen ez diren gauza bota beharrean edo bertan eduki beharrean aukera politia da pixka bat gauzak gustutzen joateko, ez? Bai, eta gaina ikusi duguna urtean zehar ere bai ekainan beste azoka bat egiten dugu eta gero berriro fetxa hau datozela jendeak eskatu iten digute, berre egingo dugun azoka jostailuak eta berriro jostailuak ekarri eta gero berriro berriak eramateko, olentzeroi begira edo ez dakit. Hasiera polita izan duzu jendearen aldetik, ja erosten hasi dira aurreneko momentutik, goizean zehar berdina esperoko duzu, ez? Bai, orain aurreneko momentuan ezaten da burrunda gehiena eta gero jende 12tatik aurre horrezate dugu paroi bat 11 alden edo horrela, baina lehen urtean bezala balin bada, urrun urtea begirare zerbait pentsatu beharko dugu.